Guau, kristona zaude. Eskerrik asko. Rimel pixkat besterik ez. Ondo. Ba, egingo geha. Eta nik zer egingo dut. Nola jarriko naiz. Ez dakit, ni ezpanego bezala mugitu. Eta nik argazkiak aterako dizkizut. Bai? Primeran ateratzen naiz. Ez dut ni ematen. Nola ez? Zu zeu zarata. Bueno, eta orain jarriko dut kapitaina zarela eta erdi aurrelari jokatzen duzula. Erdi aurrelari? Zuk ez daukazu ideiek futbolaz, ezta? Bat ere ez. Erdilari aurreratua naiz. Naiz eta batzutan aurrelari bezala ere jokatzen duan. Edo barneko. Arraroa. Mutil bati futbolaz gustatzea. Hori nahiko sexista da ez da? Ba, bai. Ez aserretu, baina futbola aspergarria egiten zait. Zer diozu? Partida askotan ez dute gol bakar bat ere sartzen. Bueno, bai, partida batzuk aspergarria dira, baina hori denean bezala. Gainera, ez zait gustatzen matxoko eskorren girotxoa ere. Futbolariak Ferrariak eroste. Munduko txapelketak Katarren. Hooligan mozkorrak horroak armaietan. Aizu, futbolaz ari zara, baina mutienaz bakarri. Eta nesken ere badago. Ah, zein da orain sexista? Egia. Agian nesken futbola gustatuko zait. Kaixo, Kepa? Apa. Pentsatzen egon naiz, nahi duzunean ni ere pres nagoela argazki saio baterako. Sentitzen dut, baina momentuz ez dut argazki gehiagorik egingo. Zer? Gauza desberdinak egitea pentsatu dut. Reelak eta horrela edo TikTokak. Primeran? Ba, nahi duzunean abixatu. Nik jarraitzaile piloa daukat TikToken. Bai, baina alfabetikoki deitzen diet jokalariei. Estilatzen ari zara? Ni? Itxasoren abizena Zabalegi da. Alfabetikoki atzetik hasita. Urrengoa berene bada. Amets Zabalegi. Ja. Nahi duzun bezala. Hatik esan zera, baina oira, hobeto. Apa. Aizu, gero lagunekin kabira noa. Joango zea? Ez, gaur atxeen hartu nahi dut. Vale. Agur. Kepa! Kepa, tio. Prest nago. Zer? Prest nagoela. TikTokeko erronka errepikatzeko. Baina nola, orain? Bai, oraintxe. Lukari. Eta laizter egin alitzate espero dut. Bai, TikTok bat da. Zendasko ikusi du? Bisita dezente ditu. Kendu hortik. Zer? Ezabatu, desagertu dadila! Bai, bai. Eta hasi pentsatzen nola konponduko duzuna kasartzea. Barkatu, baina zean kasartze. Nire semea, ez da marikoia. Argi dago? Kepa? Zer ertatzen da? Zure aitarekin egon naiz. Ez zaio gustatu zure nebaren bideoa. Bai, bueno, aztu berataz. Sekula enoen pentsatuko community manager arriskoko lana izango zela. Nire nebari asko gustatu zaio armairutik irtetea. Eta horregatik eskerrik asko, laguntzeagatik. Ez horregatik. Aita, zer dau? Kepa, azaldu jozu. Pentsatu dugu, zera, beste bideo bat graba dezakegula. Zertarako, lehen esandakoak bukatzeko. Apa, Ah, kaixo. zure aitak esan dit, kendu egin behar dudala nora ekipoko zerrendatik. Bai, eunate gota egin du. Ah, ba, sentitzen dut. Nik ere bai. Baina norak ez dauk erremediorik. Lagunak zinetela uste nuen. Bai, baina oraingoan pasatu egin da. Bale, ba, kendu egingo dut zerrenda ofizialetik.
Baizu, animatu nahi badezu, zinera joan gaitezke. Zinera? Itxaso, ungo gara euskaltzera? Bai, Bueno, zera, esango diazu. Ze kristo da hori? Martxelo, zerbait egin behar da. Agian ertzainai deitu. Ez da burritu ere. Haupa, zer modu zaita? ondo. Kolpeek ez. Semea gehiago izateak ematen dio min. Eta horregatik pozten zea. Ez, horregatik ez. Haren nire laguna komatik atera delako. Benetan? Jo, asko pozten naiz. Ba, ondo legoke horri sarreratxo bat ematea klubaren webgunean. Bai, nahi baduzu bihar joango gara. Argazki batzuk atera eta ezagutu egingo duzu. Latza. Apa, itxaso. Bueno, gero arte. Bihotza, ven a darle un beso a esta vieja bruja. ¿Cómo está mi jubilada favorita? Pues está, que no es poco. Toma. ¿Qué estás triste? Nada, cansado. Está siendo una noche de locos. Oh, detrás de mí. Y alguna otra que también. En la residencia siguen loquitos por ti. Pero bueno, menos cachondeo. ¿Sabes a quién decían que me parecía? A la Sofía Loren.